Ez da egia zure bikote ohia gaizki portatu zenik zurekin. Ez da egia zure nagusia pertsona txarra zenik. Ez da egia zure aitak txikitan etzizunik behar bezala zaindu. Baina gaur egun, beraiek egindako ekintza eta konportamentuak, beraiek esandako hitzak, edo gertaeraiek gogora ekartzean amorru bat sentitzen baduzu, arazoa zeurea da eta zu zeu ari zara zeure buruari mina egiten. Baina guzti horrek baliteke zuri persona oso kalkulatzailea, buruari buelta asko ematekoa bilakatzea, beldur zarelako etorkizunean berdina gertatuko ote zaizun. Eta guzti horrek asko nekatzen du, baliteke goizetan jaiki eta jada ezertarako gogorik gabe jaikitzea, edo estresatuta ibiltzea, pertsona urduri izatea, antxitaderekin ibiltzea, eta mesedez, egoera honetan, aztu orfidala, aztu pastilla gartzetik, eta goazen sustraia esnatzera, goazen sustraia aldatzera, eta erabilizezu mesedez bideo hau, zu barruan duzun amorru guzti hori askatzeko, eta horrela bizitza lasaiago eta zoriontsu bat izaten hasteko. Zeren eta esaten ari zarena da, zure iragan horregatik, zuk gaur egun amorru bat sentitzen duzula. Orduan, iraganean dagoela sorburua, amorru horren sorburua, ados. Eta nik esaten badizut, zure iragan hori ez dela egia, ez dela existitu, zure imaginazio bat dela, esango daz, nola ba, xef, baina nik hori bizitu nuen, hori da egia. Hori da zure egia. Zeren eta goazen ikustea zer gertatzen den eta zergatikan pasatzen ari zaizun hau. Zuk uste duzu denbora modu horizontal batean neurtzen dela. Eta ni galdera bat egingo dizut. Zuk noizbait egon zara etorkizunean? Esango didazu, ez? Ez naiz egon. Egon zaitezke etorkizunean, hau da, joan zaitezke 5 minutu aurrera, 10 minutu aurrera, 5 urte aurrera, bidaiatu dezakezu, ez. Orduan, ezin badazu inoiz egon etorkizunean, eta ez bazara inoiz egon, zergatik existitzen da? Existitzea da benetan, ez benetan ez da existitzen, zure buruaren imaginazioak dira, etorkizunean imaginatzen duzu zure burua eta bar, baina ez dira errealitatea, imaginazioa, ados. Eta nik esaten, hori neko garbi ikusiko duzu, baina nik esaten badizut, zure iragana ere gauza berdina dela, zure imaginazio bat dela, zure ipuin bat dela, hor esango dazu, ez? Iragana ez? Ez? Nik galdera bat egingo dizut. Zuk bidaiatu dezakezu iraganera, hau da, kendu zaitezke zure biziko urte bat, 2 urte, 5 urte, 10 urte, edo 5 minutu atzera joan gaitezke atzera, eta esango dazu, ez? Nik ezin dut atzera egin, hemen nago, ezin dut atzera egin, ados. Egon zara noizbait iraganean, eta esango dazu, bai? Eta nik, ziur? Ziur iraganean egon zarela? Ala, zuk gogoan duzun iragan hori hemen gordea duzunean, zu momentu hartan presentean zinen. Zu beti zaude presentean, zure gorputza beti dago presentean. Zure burua da, etorkizun batera eta iragan batera bidaiatzen da bilena. Baina zu beti, zure gorputza eta zu zeu, zure esentzia, zuek beti hemen gaude, beti presentean gaude. Orduan, denboraren linea ziur zare horizontala dela edota vertikala da. Beti zaude presentean. Orduan, etorkizunera bidaiatzen duzunean zure buruarekin, etorkizun on batean bisualizatzen zarenean, zuk gaur hemen eta orain sentitzen dituzu gogoa, ilusioa, entusiasmoa, maitasuna, poza, zergatikan zure buruak ez duelako diferentziatzen zer den erreala eta zer den imaginarioa, eta nola ari zaren etorkizun positibo bat imaginatzen gustora egongo zaren leku bat, zu gaur egun hemen eta orain ondo sentitzen zara alai, orduan hartzen dituzun jarrerak besteekiko hobeak dira, hartzen dituzun erabakiak bizitzen hobeak dira, eta poliki-poliki zu etorkizun hori ari zara sortzen, edo ari zara bentsat boletoak erosten etorkizun hori gerta dadin, ados. Eta zuk aldi berean bidaiatzen baduzu etorkizun negatibo batera, zerbait txarra, aita lanetik botatzen banaute, edo aita bikotak uzten banau, edo aita partidu hori galtzen badut, edo azterketa hori ez badut gainditzen, zure buruak ez duenez diferentziatzen erreala eta imaginarioa, zuk gaur egun hemen orain sentitzen hasten zarena da estresa, antsietatea, beldurra, nerviosismoa, zalantzak, blokeoa, eta orduan hartzen duzun erabakiak dira txarragoak, beldurretik hartuak, ematen duzun konportamentuak errabia batetik, haserretzen zara azkarrago, buia egiten duzu zure seme alabai azkarrago, eta ari zara erakartzen justamente nahi ez zenuen etorkizun hori. Berdina gertatzen da gure iraganarekin. Nik iraganera bidaia egiten badut eta gogora ekartzen baditut, ai eta jefe honek esan zizkidanak,
ai eta nire enpresako lankideek egin zizkidatenak, ai eta nire exak egin zizkidanak, edo nire gurasuek. Generatzen dudana da kulpa, errabia bat hemen eta orain, bai? Orduan, hemendik aurrera relazionatzeko, hemendik aurrera erabakiak hartzeko bizitzan, beldurretik hartzen ditut. Ja, ez noa lasai, ez noa maitasunez, ez noa konfidantzarekin, baizik eta ea berdina atzaiten gertatzen, ea horrelakoa den, edo beste mendik tiratzen duen, eta edo nire burua kulpatzen naiz, nolatan ez nintzen konturatu, nolatan ez nintzen limiteak lehenago jarri, eta orduan egiten duena nire buruari esan, ez duela balio, txarra naizela, txikitzen naiz, bai, eta orduan hortik sortzen duan etorkizuna ere bai, esaten ari garen bezala, txarragoa izango da. Aldiz, iraganen ikusitako gertautako guzti hori, responsabilizatzen banaiz ni inor kulpatu gabe, edo nire burua kulpatu gabe, ikastera zertarako balio izan didan. Hau da, zentzu bat ematea gertatu den guzti hori, nire ustez, gertatu den guzti hori zentzu bat ematen badiot, hemen eta orain, bilakatzen naiz pertsona bat jakintsuagoa, esperientzia gehiago duena, nire buruarengan indar gehiago duena, gehiago sinisten duena, eta horrek bai irekitzi dizkit ateak, bai etorkizun hobe bat sortzeko. Orduan, erabili dut iragana nire etorkizun hobe bat sortzeko. Eta zergatik diot nik zuk kontatzen didazun zure iragana ez dela egia, ez dela errealitatea, zure ipuin kontaketa bat besterik ez dela. Zeren eta kontatzen dizkidazu oso ipuin politak, etortzen zarete, eta galdetzen dizu zuen iraganaz, eta denok kontaketa bakarra, iragan bakarra. Hemen jaio nintzen, nire gurasoak horrelakoak ziren, nire exak hau egin zidan, edo nire jefeak hau egin zidan, eske nire aitak hau ez zidan egin, eta horregatik, edo nik gaizki egin dituen gauzabek, eta horregatik presente honetan nago egoera sufritzen eta egoera zail bat pasatzen. Eta galdetzen dizuet zuen etorkizunaz, eta esaten dizu, etorkizuna ez dakit, agian hemendik joango zait, edo igual hemendik, edo nahiko nuke hau izatea, baina beldur naiz hau gertatzea, eta dagazue abaniko handi bat etorkizunera begira. Eta alrebez funtzionatzen badugu benetan. Ni gaur egun alrebez funtzionatzen dut. Zer esan nahi dut? Zuk iraganaz edo zer gauza kontatu dezakezu. Zergatik zure iragana gogoan izan, 7.000 milioi pertsonetik munduan. Bakarrikan zuk dakizu zein izan den zure ustez, eta zuk bakarrik gordetzen duzu zeure buruan. Bai? Zeren eta gauzak ez dituzu aldatuko, zer gertatu zen, zer etzen gertatu, hori gertatu da. Baina nola kontatzen duzun historia hori, nola resinifikatzen duzun, denak zuk gordetzen duzu. Eta nik esango dut, zuk baldin badaukazu aukera zure iraganaz hitz egiteko, kontaketa bat egiteko, beste egiteko. Behintzat, ez hautatu zure ipuin horretan zuk biktima izatea, sufritzaile izatea, eta gaur egun horregatik nago autoestimari gabe, eta autokonfiantzari gabe, eta hau egin zidan, eta besteren kulpa da, eta nik nolatan nintzen konturatu, eta nik zergatik ez nintuen lehenago limiteak jarri, eta orduan generatzen dut nire buruarekiko deskonfiantza handi bat, autoestima falta handi bat, autokonfiantza falta handi bat, zergatikan ez zara kontatzen hasten, zergatik ez dugu hartzen ipuin hori, ipuin polit hori, eta ez zara bilagatzen ipuin horretako protagonista, bai, indartu atera zena, horri esker ikasi zuena, eta orduan, hasten zara kontatzen, ez milaka etorkizun bakarra zein nahi duzu, hautaketa bat da, zen eta zuk bakarra ikusten baduzu posible, bakarra, ez plan asko, plan A, plan B, plan C, ez, plan A bakarrik daukat. Eta egunero, responsabilizatzen naiz plan hori betetzeko ze ekintza hartu behar dut gaur hemen eta orain. Ze ekintzak, ze erabakik, ze desizio, ze konportamentuk gerturatuko nauten eri etorkizun horretara. Eta nik nire hitz ez badut faiatzen, eta baldin badu egunero nire ekintzak egiten, etorkizun hori sortuko zait. Bai? Baina arazoa da, alrebez funtzionatzen dugula, dakagula iragan bakarra gure ustez, eta milaka etorkizun posible. Ez da horrela, buruaren kontrol hartzen duzunean, aldatu egiten dugu, hau da, etorkizun asko kontatu, iragan asko kontatu itzazket, baina nik etorkizun bakarra daukat itxaroten. Nola egiten da hau? Lehenik eta behin ulertu behar duzuna da, esan bezala, zure iragan hori ipuin bat dela. Eta esango dazu, nola ba ipuina xier? Hori ez da egia, nik horrela bizitu nuen. Demagun, zu eta ni gaudela gaur goiz honetan kafetegi batean kafetxo bat hartzen, bai? Eta gaude kafetegian, zu eta ni kafetxo goxo bat hartzen, eta sartzen da txakur bat, ados. Kafetegian txakur bat sartzen da. Eta nik Asierrek, bai, sinisten du, txakurrak arriskutsuak direla. Nik sinisten badu txakurrak arriskutsuak direla, nire buruak ikusten duenean txakur hori, generatzen duen pentsamendua da, aita txakur bat, ea ez didan koskarik egiten, ea
uzten dian bakean. Eta nik momentu horretan generatzen dudana, nire buruari da, nerviosismoa, ez nago lasai, antsietate puntu bat igual ere bai, baina ez dut ongi pasatzen egoera horretan, ados. Eta denbora, zuren arabera horrela doanez, aurrera jarraitzen dut denbora horrek, eta etxera iristen naiz eguardian, eta esaten diot nire amari, joder ama, ez dakizu ze goiz txarra pasatu dudan, sartu da txakur bat, haze beldurra pasatu dudana. Eta nola, etzaidan gustatu, bai, egiten dut errabia sortu orain. Zergatik usten ote diote txakurrei kafetegitan sartzen, debekatu egon barko luke, bai? Orduan, nik iragan hartan, bai, nire sinismena zelako txakurrak arriskutsuak dira, pasatu dut beldur bat, pasatu dut egoera txar bat, pentsamendu txarrak sortu ditut, emozio txarrak sortu ditut, eta eguardian amarengana iritsi naizenean, oroitzen naiz, bai, goizean ze gaizki pasatu dudan, eta orduan amari kontatzeko momentuan berriro ere ja gogoan nuen egoera txarroi gaizki pasatzen ari naiz, eta orduan injustua denez niretzako hori gertatzea nire egoarentzat, kulpatzen dut kanpokoa, eta esaten dut zergatik uzten diote kafetegietan sartzen eta bar, eta orduan sortzen dut arratsaldeko 3 errabia bat goizeko 10 ustez gertatu zitzaidan horregatik. Ados, hori da gure nola kontatzen ditugun ipuinak, bai? Gure iraganeko ipuinak, de acuerdo. Nik orain esango dizudana da, demagun egoera kanpoan errealitatean berdina dela. Hau da, zu eta nik gaude kafetegi batean, eta txakur berdina sartzen da ordu berdinak goizeko 10, txakur beltzura, berdina sartzen da. Baina Asierrek, bai, orain ez du sinisten txakurrak arriskutsuak direlei. Zergatik sinisten zuen Asierrek txakurrak arriskutsuak direla? Txikitan amak agian esan zelako, Asier, zu ez gerturatu horra, Eta igual nire amak ez zuen beldur txakurrei, baina Asier txikiark begiratu zuen horrela, eta ikusi zuen txakur bat katean lotuta. Eta amak esan baldin badit niri horrez gerturatzeko, eta hori katean dago lotua. Nire aurrarek, Asier txikiarek egin zuen hemen agian subkontzientean sinismen bat sortu, ostras, txakurrak orduan arriskutsuak izango dira. Eta horren ondorioz, nire errealitate nire bizitzan urteetan txakur bat ikusten nire buruak reakzionatzen. Ostras, txakur bat, ez dian koska egiten, eta ni nervioso, nia ja, inseguru, bai? Orain, demagun, Asierrek ez duela hori sinisten, ez duela iraganeko txikitako oroitzapen hori, ez du horrela hartu, eta sinisten du txakurrak maitagarriak direla. Hori da nire sinismen bat, txakurrak maitagarriak dira, ados. Gaude kafetegi berdinan, zu eta ni, goizeko 10, eta sartzen da txakur berdinak. Zuk uste duzu nire buruak reakzionatuko duela txakurra ikustean, ostras, ez didan koskarik egiten, benetan nik sinisten badu txakurrak maitagarriak direla? Nire buruak reakzionatuko du, txakur bat, ikutzerik dudan, lastantzerik dudan, ze polita den, eta nik horrela pentsatzen baldin banago, ari naiz nervioso sentitzen, beldurra sentitzen, ez, nago gustora, nago lasai, nago kafetekin eta nago zurekin, eta segurazki egon nahi zure konversazioan, ez nago pendiente txakuretaz, baizik eta zurekin hitz egiten egon nahiz momentu presentean entzuten, ez dira zu esango, Asier, non zinen ez, txakurra ez dakizte ez nago lasai, ez, egon nahiz zurekin. Zuk uste duzu arratsaldeko 3 amari kontatzen dudanean kafetegi baten egon naizela, generatuko duela errabia bat esaten hasiko naizela, zergatik usten ote diote sartzen txakurrei kafetegietan. Ez, kontaketa nire iragana, erabat ezberdin izango da. Esango diote, ama, gaur goizean egon naiz kafetegi batean lagun batekin, eta sartu da txakur bat, ze polita zen, ikusi izan bazenu, ai ba. Orduan, benetan iragan hori, zein izan da orduan errealitatea? Zu eta nik ginen kafetegian, goizeko 10 ziren, txakur beltz bat sartu da. Eta batean Asierrek kontatzen ari da esperientzia oso txarra bezala. Bestean Asier kontatzen ari da esperientzia oso ona bezala. Baina kanpoko esperientzia berdina izan da, txakur berdina sartu da, ordu berdina zen, kafetegi berdina zen, zein aldatu dena? Asierren sinismena, Asierren interpretazioa, Asierren pertzeptzioa errealitaten gertatzen ari zenarekiko. Horregatik esaten ari nahi, zure iragan guztia, zure ipuin kontaketa bat dela. Ez dela errealitatea, ez dela egia absolutu bat, bai? Eta nik egiten duan bitartean, kanpora bota baloiak, eta aldatu dezatela legea, eta ez dira utzi txakurri gehiago sartzen eta bar, nik jarraituko dut sufritzen. Zergatikan, noa errealitatearen aurka. Aldiz, ni responsabilizatzen nahi zenean, nire sinismenak aldatzea, ni askatzen naiz. Nik ez daukat ja gehiago sufritu beharrik errealitate horretaz. Eta hau da niri adibidez gertatu zitzaidana,
nik badakizu bezala kirolari nintzen, eta urte txar bat eta gero kaleratu izan nintzen. Nik azken urte horretan, nire autoestima eta autokonfiantza faltagatik oso baxua nuelako, gauza asko nire orduko hasiera harentzako aguantatu nituen, esaldi asko, bate partiduan bertan, ona ingo aldeko, ze hostia. Edo baita ere, gogoratzen naiz, 22 galdu eta gero aurkarian eri parra egin, 12 utzi dizkizu dalako, eta bestela errixago irabaziko nintzun, eta horrelako esaldiekin, hasier garai hartako biktima totala nintzen, eta esaten nuen, joder, eske arrazoi du, eske ni txarra naiz, eta gero, ni txarra naiz sinisten baldin badut, eta ni esaten badiz, eske nik ez dut balio, eta ni naiz hemengo txarrena, normala, gero, nik nola rendituko dut, ez du rendituko, eta nola enpresak etxera bideltzea bidaliko ez da nagoa, nik sinisten dut eta txarra naizela. Zok uste duzu posible dela hemen sinistea ni txarra naiz eta errealitatean ona izatea, emaitza ona lortzea? Edo zok uste duzu posible dela ni izatea ni urduria naiz eta gero hemen lasai bizitzea? Osea, ni nire hori izaten ari naiz urduria naizela, nire iraganean hartu ditudalako konportamentu urduri batzuk, eta orduan, ni sinisten dut eta hori sortzen zait. Baina nik esaten dizut, norekin konparatu zara zu esateko urduria zarela? Norekin? Ziur nago, zu baina pertsona urduriagoak eta asko nere bezeroak badaudela, bai? Eta zu baina pertsona lasaiagoak badaude, noski, baina zu ari zara zure burua autoetiketatzen ni horrelakoa naiz ez denen egia absolutu bat, baina horri ari zaizu materializatzen errealitate bat. Beraz, ez ezagun gure burua etiketatu modu negatibo batean, eta ez ezagun gure ipuin hori, gure iragan hori modu negatibo batean kontatu, bestela sinisten dugu, eta horrela bizitzen amaitzen dugu. Orduan, nik zer esaten nintzen hor, edo adibidez, nire gurasoak iraganean, asko sufritzen zuten, nik kantxan sufritzen ikusita, eta ikustera etortzetik utzi zuten azkeneko urte bete horretan partiduterien ez ziren etortzen. Eta orduan, hasier egotiko egoista arek esaten duen, kulpatzen nituen, esaten nien, leheno ondo nebilen laguntzen zenidaten eta orain ez nabilea ondo ez didazue laguntzen, hori da maitasun eta bar. Eta nola, hasten zara pentsatzen eta nola sufriaraz, ni badakit beraiek sufritzen zuten ni ikusten, eta zen como hain gaizki zaudenen pertsona bat da sufritzen dagoenean, sufritu ezazuen erekin. Hori da pertsona gaizto batek egiten duena, ez, nola nahiko dut zuek sufritzea, hau nire responsabilitatea da, ni atera bar nahi zen bueltan, nik ez hori zuloa, biktima egoeran gaudenean nahi dugu besteak ere gurekin batera sufritzea eta gaizki pasatzea. Eta horrelako gauza asko pasa ditut, baina gero bukatzen da kontratua botatzen dizut eta gainera jendeak ez dintzu, ze gaiztuak diren. Normalen biktiman dagoen persona bat gerturatzen zaizkizu biktima gehiago eta zizuk oraindikan balio zenuen, oraindikan ez zinen txarro, urte asko zenituen gaztea zara, nolatan egin dizute hau, eta zuk kontaketa guzti horiek inguruarena sinisten duzu, eta ni esaten nintzen bezala, ni niretzako nintzen frakasatu handi bat, frakasatu nuen, eta orduan zorionez gaur egun esaten duena, lurra jo nuen, eta lurra jortzen duzunean, edo bi aukera dituzu, edo bazoaz bizitza honetatik, edo benetan hortik ateratzen zara, eta gero nik esaten dut, guazen zentzu bat emate honi, ez guazen orain bestei ere laguntzeko erabiltzea, eta benetan orduan sentitzen duzuna da eskertza bat gertatu zaizun guztiagatik. Iragan guzti hori ez behar gertatu niri supuestamente, nik ez nuen horrela interpretatu garai hartan, bai, ez nuen hainbeste sufrituko eta gaur egun ez nintzen hainbeste jeneri laguntzen arituko. Baina nik zuri laguntzeko esan nahi dizudana da, goazen lehenik eta behin iragan hori beste modu batera kontatzen hastea. Zeren zu gaur egun niri izaten ari baldin bazara, ez eske nire nagusiak ez ikuserena egin zidan. Egiten zidan ez ikusiarena, ados. Zuk nahi duzu benetan horrelako persona bat izan, eta esango jazu, ez, nik nahi dut persona, nire balorea ditut, nire sinismena ditut, norako izan nahi dudan, ez? Bale, ados. Zu horrelakoa izaten ari zara, hautatzen ari zara horrelako izatea, zurik horrek ongi sentiratzen zulako, gustatzen zizulako. Horrek ez du esan nahi beste aurrean duzun persona, izan zure exa, izan zure bikote laguna zure eta horrelako izan behar duenik, edo zure balore berdinak izan behar dituenik, edo zure ez da egia. Ez da egia, zu hautatzen ari zara, izatea persona bat errespetuzkoa, umila eta bar, zuri gustora sentiratzen dizulako, de acuerdo, jarraitu zurrela, baina zuk gero berestei eskatzea zu bezalako izatea, hori da egoa, zure egoa. Edo, esaten didazu, eskaxer, zebilen beti insultatzen bestei gaizki hitz egiten, eta nik hori ez dut onartzen, ez dut aguantatzen. Zuk uste duzu persona bat,
ongi dagoena, ongi sentitzen dena, pentsamenduna dituena, besteekiko munduarekiko, ari dela bestea kritikatu nahien, ari dela bestea juizio botan nahien, ari dela bestearik gaizkia nahi batean, ongi dagoen persona bat, nik uste dut eta sinisten dut ezetz. Orduan, laguntza behar duena da persona hori, jefe hori, nere aita ura, nere exa ura, bera da laguntza behar duena. Eta gero zuk erabaki laguntza eman nahi diozun edo ez, zure lagundu nahi horretan, lagundu nahiagatik, jada zu ondo sentituko zara. Eta zuk bera kritikatzen jarraituta, zu gaizki sentituko zara. Dena zure barnean gertatzen jarraitzen ari da. Hau da, dena zuk sortzen duzu. Eta zu dituzu balore batzuk, esaten izun bezala, eta balorerik eskatuko dizut resignifikatzea. Nik nuen balore bat, handietako bat, eta gaur egun jarraitzen du izaten da, humiltasuna. Nire txikitatik beti amak eta esan didatena da, aixer nahi duzuna, baina humila izan zaitez. Eta nik galdetzen nionen humila zela, aixer bat, izan ez destakatu, izan bat gehiago, isilik, humila, eta, karo, nik horrela sinisten badut humiltasuna, niri norbait zapaldu nahi danean, edo insultatzen didanean, edo leheno bezala aurpegira barra egiten zidatenean, nik ezin dut destakatu, nik humila izan behar dut, hori da garrantzitsuena, persona hona izateko humila. Eta orduan, aguantatzen dituzu gauza batzuk, autoestimarik gabe uzten zaituztena, eta benetan ez duena zentzurik. Aldiz, nik gaur egun humila izaten jarraitu nahi dut, eta humila naizela sentitzen dut inoiz baina gehiago, baina resignifikatu delako humiltasuna. Zergatik resignifikatu dut humiltasuna? Zeren niretzako gaur egun humiltasuna da, berdintzait zure arraza, berdintzait zure generoa, berdintzait zure ideologia, berdintzait niretzako persona bezala balio berdina duzu eta guztik laguntzeko prest nago. Hau da, ez dizut etiketatzen, niretzako humiltasuna hori da. Ez duena etiketatzen ez, eske, hau ez delako nik nahi dudan bezalakoa persona arroa da. Edo hau ez delako horrela persona egoista da. Barkatu. Nik esaten ari zen momentuan persona hori arroa da. Esaten ari zena subkontzientean da, nik kritika bat egiten badut, ni persona hobea naiz umila izateagatik. Orduan, norari da noren gainetik jartzen balore batzuk edukitzagatik, edo zuri txikitan esan dizutelako umila izateagatik, eta zu ari zara bere gainetik jartzen, orduan nor izaten ari da benetan arroa. Beraz, beste dut goazen, resignifikatzea ze sinismen ditugun eta nola izan nahi ditugun, eta beti esaten dizuena, zure iragan hori eta zure kontaketa. Esan dizuen bezala, nik ez banuen sinistuko txakurrak arriskutsuak zirela, nik txakur bat ikusten nuenean, bai, ez nuen beldurrik sentituko. Zuk zure iraganean autoestima eta autokonfidantza izan bazenu, nik niri falta zitzenan bezalaxe, zuk gaur egun ez zeniden kontatuko, zure iraganean egin zizutela la vida imposible, ez zizutela errespetatu, ez zergatik errespetua, zuk zer horrek irabazten duzu, limitea jarrita. Bai, kanpoko batek ezin dizu, nik gaur egun ere bai jasotzen dituenean kritikak, komentarioa, haterrak ez dakizer, nik iraganean sufrituko nuen asko, bai? Ez nuelako autoestimarik, ez nuelako autokonfidantzarik, baina hau dena lantzen duzunean, ulertzen duzu persona batek kritikatzen zaituenean ispilu egin dizula zerbaitekin, bai, bere falta badela, ez dela zurea ongi nahi ezagitu baldin bazara bentsat, eta ordu lasaitasun batetik bizi duzu, bai? Nik txikitan beti kritikatzen nuen Cristiano Ronaldo, baina zergatik zen, espejismo ispilu horretan, berak duelako bere ikaragarrizko autokonfidantza eta autoestima handi bat, igual gehitxo eta dena, eta nik nola ez nuen, desajustu horregatik kritikatzen nuen. Orduan, konturatu gaitezen, bi modutara, persona batzuk egiten zaituzte admiratu, eta orduan nahi dute zu bezalako izan, eta orduan, zu bilakatzen zara ejemploa segir eta gerturatzen zaizkizu, eta beste batzuk egiten zaituzte kritikatu errabia, baina errabia hori nondi dator, egoti dator. Zergatikan ikusten dutelako zerbait zu dakazuna, berari gustatuko litzaioken edukitzea eta ez daukat. Orduan, persona onak normalean egiten du admiratu edo saiatzen da gerturatzen, eta personak oraindik landu gabe dagoenak egiten duena da kritikatu eta zu jetxi onda, jetxi nire parera ez sinistu baino nazarerinik ez zareta eta etorri nigana berriro. Eta argi izan behar duzuna da, iragana ez dela ezabatzen, baizik eta egiten da resignifikatu da, beste signifikatu bat eman, zeren eta zuetzara zure iraganeko gauza guztietaz gogoratzen. Hau da, zu gogoratzen zara, adibidez, nire zorionetan, ez naiz zorion guztietaz gogoratzen naiz, zorion batzuetaz. Baina zergatikan gogoratzen naiz, nire urtebetetzen batzuetaz eta ez guztietaz. Batzuk horietan egon zen emozioa altuagoa izan zelako beste tamaino. Zoriontsuago nintzen momentu horietan, eta orduan haiek egin ditut nik berezi, haiek ditut gogoan. Eta haiek gogora ekartzean, ondo sentitzen naiz. De acuerdo, hori ez da ikutu ere, uz ezagun hori, ondo sentirazten gaitu eta ipuin
ipuin horrek. Baina, baita ere baditugu beste egoera batzuk, eta nik esaten izun bezala, ez? Oroitzen garenean, bizitzen dugula momentuan bertan errabia bat, bestekiko, kulpable bila, edo kulpa bat gure buruarekiko egin genituen akatxingatik. Eta horrek guztiak bakea eta lasaitasunak entzen dugu orain aldian, daukagun momentu bakarrean orain aldian. Orduan, goazen horri beste zentzu bat ematera, ez? Nire bai esaten nintzen, momentu askotan, gaur egun zu sufritzen bazaude, igual zaude nire lehengo egoeran, ez? Eta esaten nintzela frakasatu bat kontatu gabe geratu nintzelako, eta orain zer esango du jendeak nitaz, eta orain zer egingo dut nire bizitzarekin, eta nora noa, eta zer izango netaz, eta horre guztiak generatzen dizu depresioa edo antxitatea, edo bentsat gaizki pasatzen duzu, bai? Nik inoiz dut pastilla bat hartu da zer, baina bai oso gaizki pasatzen duzu bizitzako egoera horretan. Eta egoera hori zurea baldin bada, momentu hori, goazen 4 pausu egin behar ditugu hortik ateratzeko. Lehenengo pausua da, esan bezala, onarpena, bai? Zergatikan, nik onartzen ez dudan bitartean egoera txar bat pasatzen ari naizela, edo gaizki pasatzen ari naizela, ezin dut aldatu, bai? Orduan, lehenik eta bain da onarpena. Onartzen dut, zeren da jende asko egiten du, ez gaizki sentitzen naiz, baina oazen parrandan ateratzea, oazen bideiak egitera, oazen nire burua rutina batekin okupatu edukitzera, 24 orduak okupatu, orduan ez dut pentsatzen, orduan ez nago denbora batean lasai, eta orduan egiten dudana da beste aldera begiratu, iesi ibili, eta nik esan du, iesi nora joan behar duzu iesi, konturatzerako bizitza joan zaizu eta. Beraz, oazen lasaitzera eta oazen lehenikotan onartzera, joder bai, sufritzen nago, estresatuta nabil, edo urduri nabil, edo antxetatekin nabil, edo amorratuta nabil, erresa aseretzen naiz, edo buruari buelta asko ematen dizkot, onarpena. Eta onartzen dudanean, egiten naizena da responsabilizatu. Ez inoiz kulpatu, zera, zuk ez duzu kulparik, hau da, zuk iraganean, izan zen duen momentu hartan, bai, pentsamendu bat generatu zuna zuri emozio negatibo bat zuretzako eta horregatik gaizki pasatzen nuen, bai? Eta hori gogoratzen duzu, ados. Baina, ez zara kulpable horretaz, bai? Jakin izan bat zenuen hobeto egiten, egingo zenuen. Zure erakutsi zizutenarekin txikitan nolako izan bartzinen entzinen izan behar. Erakutsi zizuten eskolan hainbeste erakutsi zizutenez, zure pentsamenduetaz eta zure emozioetaz, asko zekizun, bai? Orduan, ez zaren kulpable, baina ez da bestea ere ez, bai? Baina bai, responsable. Zertaz naiz responsable? Joder, nire responsable naiz nire buruak zer pentsatzen duen, ni badakit noiz ari naizen ongi pentsatzen eta noiz ez. Eta nik dut nire pentsamenduen kontrola, nik dut nire buruaren kontrola. Orduan ni naiz responsable egoera harretan pentsamendu negatibo hori eta emozio negatibo hori sentitu izanaz. Noski, responsable naiz. Orduan, ni baldin naiz responsable, eta baina ez banuen jakin hobeto egiten, hobeto interpretatzen egoera hori, ez naiz kulpable. Behin hori egiten dugunean, bai, egiten duguna da, sartzen naizena da, barkamenera. Edo nire burua barkatzen dut, ez jakiteagatik hobeto iragan hartan, iragan hori beste modu batera ikusten, edo da barkatzen diot, komilla artean, supuestamente niri mina egin zidan persona hori. Zerdi, beti diot, ezberdina da fisikamente mina egin bat zizu, baina hitzez inork ezin dit minik egin. Norbaitek niri esaten dit, Asier, ez duzu deus balio, ez etxarra zaren, edo nahi duzuna edo insultatzen dit, eta nik benetan hori sinisten badut, mina egiten dit, zergatik izan dut, eski arrazoi du, hau niri kantxan gertatzen ditzen, norbait, eta ze txarra naizen, eta zer egiten dut hemen, hobea etxera joaten naiz, baina ez da bera, zeren eta nik autoestima eta autokonfiantza baldin badut, norbaitek ez dut maizu txarra zarela, ni txarra, benetan, ez dituzu nire maitze ikusten edo ez naiz txarra, orduan, ez dituzu kasurik egiten, baina guk ematen digu benetan energia gauza horri edo ez digu ematen, eta dena da, esan dut bezala, segun eta gu ze autoestima eta autokonfiantza eta zenbateko sinismena daukagun gure buruarekiko. Orduan, barkatzen diogu gure buruari ez jakitetik iragan harretan beste interpretazio bat egiten. Zeren eta jende asko etorri izan zait, psikologo eta terapeutatik, nabi psikologoetan terapeutan 4 urte sendatu nahian nire exak, edo nire jefeak egin zidan la vida imposible, eta txikitu zidan, eta autoestimarik gabe utzi zidan, eta niri ja kontatzen dieten hori, nila hasten naiz joaz, eta ziur nago psikologoak asko daudela oskonak, eta ziur nago. Baina, niri ez dut balio bakarrikan iragana lantzea, goazen ematea herramienta berria, goazen orain bizi gara, goazen hemendikan aurrera begiratzen hastea, bai? Eta tortzen zaizkit, esan ez,
egin dut 4 urteko lanketa bat barkatzeko ezakit zer, eta azkenean barkamena eman diot, barkatu dut eta mezu bat bidali nion, nire exari esaten ez barkatzen niola, eta erantzun ez zidan barkatu zertaz. Eta orduan sentitu nuen errabia eta ez dut aguantatzen eske, orduan ez duzu deus ulertu, ez duzu deus barkatu. Zuk persona bat, supuestamente, barkatzen duzunean, esaten ari zarena da, ze pertsona hona nahi zen, egon naiz 4 urte psikologoetan, terapeutan lan egiten, eta orain ematen dizut nik barkamena zeuri, barkatua zaude. Ni nago goran, zu beran, mina egin zen nida, baina hain pertsona hona naiz barkat. Ez egitezen hain egoista, hain egotikoak izan. Zuk ez duzu deus, bere responsabilitatea eta bera ikusiko du ondo bizi den edo gaizki bizi den bere konportamentuekin. Baina zuk iraganean, gogoan izan, ez banuen nik nire buruari mina egin, esan ez, eske arrazoi du, eske honek zergatik ez dit kaso egin, eske zergatik esan dit ez dudala balio. Nik ez banuen, ez dut deus barkamena eskatu beharrekin hori. Orduan, barkatu behar naizena da, nik nire iraganeko bertsioari hobeto jakiten, hobeto interpretatzen ez jakitegatik. Eta behin, hori egiten dugunean, eta da nik egin nuen prozesua, ni nirea kontatzen ari naiz. Nik ez dut inoiz kulpatuko ez enpresa, ez pelotariak, ez. Egiten dudana da, egin nuena da, eskertu ez. Da hori, automatikoa iristen da, barkamena bat etortzen denean, benetako barkamena. Eta konturatzen zenen dena nik sortu nuela. Esan dut, orain, esan dut bezala, iragana ezin dut aldatu. Asier 26 urterekin etxea bi aldu zuten, ados, de acuerdo. Baina ni bai aldu resignifikatu. Zertarako egon naiz biktima papelean, esan ez frakasatu nuela, esan ez kulpa zutela, nolatan ez zidaten beste urtetxo bat eman. Zertarako, nire bizitza beneta orain da, eta horri esker, gaur egun gertatzen zidan hori ikusten dut eskertza bat bezala. Baina zergatik eskertza? Nik baldin badaukat aukera, nire buruaren kontrola hartzeko eta pasen dituen gaizki momentu guzti hori esiteko Gaur egun, buelta eman diot eta orain, milaka personari aldiot lagundu. Eta ez dakizu zenbateko poza ematen didan eri egunero WhatsApp bat, komentario bat, Joaxer, bizitza aldatu didazu, Joaxer. Horrek ez du niretzako ikaragarrizko balioa du. Ezin da konparatu persona bati bizitza aldatzen laguntzea, pelotan jokatu nire ustez, nire sinismenetan, persona bati ongi pasaraztea 2 orduz ni pelotan ikusiz. Baina eske gaur egun uste dut, sinisten dut, gertatu zaidana dara oparirik handiena, eta zergatik pelotako etapa lehenago bukatuko zen. Baina orain hartu duan kontrola nire buruarekiko. Eta nik konturatzea, bizitza honetan benetan sufrirazten nauena dela, nire interpretazio negatibo bat. Hau da, zerbait etorri da, eta nik nire buruak gaizki interpretatzen du modu batera eta errabia sartu dut, edo beldurra sintzen dut, edo inseguro nago, nervioso jartzen naiz. Modu horretara interpretatzen nagoelako. Ados. Orduan bi aukera ditut, beti izaten dizudana. Aukera erezen eta jendearen gehiengo handi batek sozietatean egiten duena. Nik nire bikoteak errabia generatzen badit, bikote aldatzen dut. Lanean ez banago gustora, lanez aldatzen dut. Eta orduan nago, pivoteatzen alde batetik bestera, eta ze kasualitatea atraitzen ditudala bikote posible berdinak, eta horren zen dut, gizon guztiak igualak dira, emakume guztiak igualak dira, edo lanean hasiran egoarentzako hasi berrian ondo nago eta gero gaizki nago, edo konstantemente berdin. Orduan, hainbeste aldakanpokoa gara gu. Eta nik beti ni aldatzen egiten dudana da, responsabilizatu ni aldatzera. Eta ni aldatzen naiz, eta gero aldatzen naizenean, orduan ja ez dut ikusten nire buru egotiko egoak errabiak egiten gaituelako da, zegatu, itxutu egiten gaitu da. Ez dugu benetan errealitatea modu neutrago baten ikusten. Eta neutraltasun horretatik ja ez daukat bikotez aldatu beharrik, onartzen ditut bere izateko erak, ez izateko erak, nagusia, ez nau inork behartzen lan postu honetan jarritza pistola batekin, ez ni ari naiz hautatzen hemen egotea, orduan modu neutralago baten hartzen dut erabaki zentzuozkoagoak sortu nahi dudan bizitza hori sortzeko. Eta gaur egun eta hemen 24 ordutan hartzen dituan erabakiak ari zaizkit niri etorkizun bat sortzen. Beraz lagun, nik ez dizut esango zuk ze sinismen eta ze balore eduki behar dituzun, zuk hautatuko dituzu ze pertsona izena dituzun, baina nik eskatuko dizudana beintza da, izan zaitez kongruentea izena dituzun pertsona horrekin, bai? Eta nik pertsona egoistak, ego asko dutenak egiten dutena da kritikatu, justifikatu, hau horrelako da, beste horrelako da, eske honek horrelak ez zuen izan behar, eta nik uste dut pertsona
umilek edo batez ere responsablek egiten dutena da esan, nik hemendik zer ikasi dezaket, zer hobetu dezaket, eta horrek gainera oparian eretzako da, ez? Persona hobeagoa sentirazten hau edo ikusten dut, kontzienteagoa eta kontzientzia horrek ere ematen hau bizitza lasaiagoa bizitzera. Zeren eta nik iraganeko kate horiek, motxila horiek, ez baditut askatzen, ez banaiz sustrai hori aldatzen, gero eta bukle negatibo batean nago, pastillak iristen dira eta abar iristen dira, nik gaizki nago, orduan egiten dituen ekintzak ere txarrak dira, jendeak ez du hainbeste maitatu nahi, orduan decepzio gehiago jasotzen ditut ingurukoengandik ere bai, eta benetan nik iragan guzti hori hartzen duenean tartetxo bat jartzen ez diren lanketa egiten, eta egiten duen lanketa hori, nire iragan hori garbitzeko, hartzen da lasaitasuna batez ere, eta gu lasaitzen garenean, bai, sartzen gara momentu presentean. Bestela gaude beti pentsatzen etorkizunean, eta eta hau gertatzen bazait iraganeko beldurak sortuak, iragane berriro ez gertatzeko hori, nire iragana txarra izan zelako, eta orduan hau konstantemente buklean pentsatzen, eta guzti horrek energia asko kentzen du, eta horietik egitzen ez, eta nago nekatua, eta bizitza da kaka bat, bai? Eta guzti hori, lanketa hori askatzen duenean egiten duena da lasaitasun bat. Nire bizitzara izena lasaitasun, eta lasaitasunetik hasten gara hobeto pentsatzen, baina garrantzitsuena lasaitasunak egiten gaituena da presentean sartu, presentean bizi izan. Eta presentean bizitzen hasten naizenean, konturatzen naiz zein privilegiatu naizen, zein eskertua nagoen, ez egotatik ospital batean eta hemen egoteagatik, kirola egunero egiteko aukera eta motivazio eta gaitasuna edukitzeagatik, maiten hauen familia eta lagunak edukitzeagatik, bizirik egoteagatik, beraiek ere osasuntsu egotetik, mila gauzagatik eskertua sentitzen naiz, eta eskertu horrek egiten hau oraindik eta gehiago bizi nahi izatea momentu hau, presente hau. Eta momentu presente hau bizitzen nahi naizenez, eta eskertua sentitzen naizenez, hain nahi sortzen, abundantea sentitzen naiz, eta orduan abundantea sentitzen nahi naizenez, hartzen ditudan ekintzak, konportamentuak onak dira, eta ez daukat inongo beldurrik etorkizunerako. Nire oraina ona delako eta daukadan bakarra delako orainaldia. Eta guzti hori ari zei sortzen, gero eta etorkizun bat, bai, nik ez nuena ez da imaginatzen ere egotea bizitzen naizen moduan, etxe honetan, jeferi gabe, baina nondik etorri da, dena etorri da lanketa interno bategatik eta hori da erakusten dizuena zuei ere egiten. Eta esan da bezala, ari bazara, egoera txar bat pasatzen, uste baduzu bizitzan hau mina egin dizutela, edo bestea honen kulpagatik dela zure egoera txarra, edo bestea, edo zure burua kulpatzen duzulako, autoestima eta autokonfiantzarik ez duzulako, mesedez, ez zazu denbora gehiago galdu, dena aldatzen da, ni hasten izenean nire buruari begira, ikusten zer nola resignifikatu ezaketan iragan hori, zer etorkizun bizi nuen, eta benetan esango dizut, bizitza bakarra daukagu, eta pena merezi du. Goazen gehiagoren bila, egurre!